Mikel Astarloza, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Asko sufritu alduzu, gaurko etapa ikusiz. Bueno, inbidia pixka pasatu dugu. Bai. Bai, pixka bai. Lehen da biziko aldia inbidia pasatzen duzuna? Orain arte bai, egia esan, orain arteko lasterketetan hotza eta euria eta euki izan dute, eta gaurkoan, ba, bueno, etxeko lasterketa eta horlako guraldiarekin egia esan inbidia latza pasatu dugu. Nola ikusi duzu gaurko etapa? Ba, oso ikusgarria, egitan ibilbidea oso aproposa zen, eguraldia ere ba, bueno, ezin hobea erten da, eta bueno, nik uste bi favorito nagusiak izan direla besteen gainetik, eta bueno, egia esan ikuskizuna oso oso polita izan da. Atze erakustaldi egin duten, eh? Bai konta horrek eta bai Valverdek. Bai, biak ziren, bueno, edo jarraitzen dute garaipenerako hautagaiak izaten, eta gainera zer eta konta horrek gaine Valverde atzean utzi du, oraindik ba, bueno, aurrera pauso bat eman du garaipena lortzeko, eta oraindik bueno, boste egun gelditzen dira aurretik, baina egia da, ba, oain arte epatutako bi gizonak direla garrantzitsuenak. Eta gaurko etapa horretan, zu horri zan bazina, ze egingo zenuken? Ba, edo nola jokatuko zenuken? Konta horren aurretik, ziurazki. Ha, bai, eh? Tira. Ba, ez, ez dakit, azkenean, ba, bueno, etxeko lasterketa beti da oso berezia, eta, bueno, segurazki, ba, prestakuntza horri begira ingo genuken, eta, bueno, nune ongo nintzateken ez dakit. Gaintzako igoera hori, ez dakit, etapak oso toki politiak zituen, eta zailak ere bai, ez? Egin adukazu? Ba, gaintzako gaurko igoera ez dut ezagutzen, beste bi alderritatik ilota nago, baina antolakuntza egiten, ba, bueno, berezi xamarra da, eta beti bilatzen dute horrelako zokoren bat, Euskal Herrian, ba, bueno, oso ezagunak ez diren ibilbideak, ba, bueno, ezagutzarazteko, eta gaurkoan ere nik uste eta asmatu dutela ibilbidearekin. Hemen txarri gara, Mikel Astarrozarekin izketa, baina gure tertuliak ideak ere hemen txarri dira, Inigo Zabaltza, Amagoia Iban, Ainhoa Aznarez, Ugaitz Crespo, arratsaldeon, eh? Arratsaldeon, bazerra. Gusto galduzu ezuek, txirrindularitza, zuk Zabaltza bai, ez? Bai. Segit zantzu. Bai. Eta? Bueno, polita etapa, banikan bost egun falta dira, eta gainera, bueno, karrera motz hauek ere badute bere sarma berazia, zen azkenean, bueno, epe motz batean, eman beharreko guztiak, ba, eman behar dira. Turrean edo giroan edo bueltan ez bezala hor, bueno, hiru aste, eta hori taktika eta estrategia gehiago dago. Eta aurten laranja kolorerik gabeko Euskal Herriko itzulia dugu, ez? Ez duzu faltan bota edo? Bena, eta turra. Eta turra. Azkenean, herri honek, bintzate ADN-ean, geneukan talde bat ez da zen. Oso ohituta geunden, laranja kolorea ikustea eta gaur ez da. Bena. Mikel? Bai, nik ere egia esan ikusle bezala ere pena hartu dut, ez? Azken finean, ba, bueno, etxeko talde bat eukitzea zer eta euskaldunez josita, ba, bueno, oso polita izan da orain artekoa, eta espero ezagun, ba, epe motzean ere, ba, herriz ere ba, etxeko talde bat ertetea. Izango da, bai? Esperantza bintzat ez dugu galduko. Ez da, segula galdu behar, ez? Baina, etxean bertan horrelako talde bat izatea, erreferentziazko talde bat izatea, etxeko txikienei eta gazteenei ilusioa epizteko eta, garrantzian niko zerbait da, ez? Bai, nik uste ezinbesteko, dela. Gaur 10 Euskaldun euk ditugu, Euskal Herriko itzulian, ba, talde ezberdinetan, baina pentsatu Euskal Tele talde agon izan balit, ba, 18 izango ginatekela edo ziatekela ba, Euskal Herriko itzuli horretan, eta horrek azken finean, ba, afizioa pizten du, eta gaztei ere, ba, ez dakit, erakuste toki bat edo talde bat, ez dakit, eukitzea, bueno, polita da. Zema denbora pasa da, Euskaltel desagertu zenetik? Alegia, zuek lanik gabe geratu zinetenetik? Ba, abenduaren 31ean, gelitu ginengo, bueno, langabezian. Aha, ezen bat, geratu zineten langabezian? Ba, gutxi horera talde erdia, 50 langile genian, 8-9 txirrindulariak, eta gutxi horera bera, ba, erdia, 15 bat, ba, bueno, ez genuen guztoko talderik topatu eta bizketa utzi genuen, eta masaje maile eta mekanikoi dagokien ez antzeko zerbait. Erdia gutxi horera bera langabezian da. Zuen artean, harremanetan segitzen duzu, edo? Bai, ba, bueno, taldea topatu duten batzukin, da, taldea topatu zutenekin ere, eta, bueno, agia esan, bueno, bide oso desberdinak hartu izan ditugu danak, baina bai, jarraitzugu. Egoi Martinezekin, adibidez, harremanik baduzu? Baita. Bai, Egoi Martinez, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ikusi alduzu gaurko etapa? Bai, ikusi dut. Azkeneko kilometroak ikusi ditut, baina... Porzakazo zuek galdetzen zenidaten, eh? Estellako ez nuen ikusi, genitzen joan... Bueno, edo... Ikusten duzu, bizitza oso ezberdina dela bizikletatik kanpo, ez? Barnean zaudenean pentsatzen duzu, mundu guztia zuri begira dagoela, eta gero ateratzen zara eta ohartzen zara ba bizimodu, erritmo asko daudela, egunak pasatzen direla, eta bueno, bizikleta beste gauza bat dela. Aha, baina gaurko etapa nola ikusi duzu, gozatu egin duzu, edo inbidiaz ikusi duzu, falta mota duzu? Ez, bueno, alderdi horretatik kontentu nago, ez dut faltan botatzen, nik uste, ba, bueno, nire bizitzako atal hori ia bukatu dela, argi daukadala, eta ez dut faltan botatzen, baina ibilbidea oso polita izan da, ez? Eta,
maia hundiarekin, azkeneko igoera polilla, eta bueno, batez ere, gehien gustatzen zaidana beti bezala, errepide alboak jendez beteta egotea ikustea, eta hori Euskal Herrian, oso polilla da ez. Bai, gaur afizioak, gaur ere afizioak ez du utxik egin, eh? Bai, hori da, ez. Batez ere, txirrindulari azarenean, hor sentitzen zara, benetan txirrindulari, ez. Zuk ematen diozunean, baino jendea oiuka dagoenean zure alboan, hori turrean, Euskal Herriko itzulian, Belgikan, Flandesen, Ruben, hor sentitzen duzu, ez. Leku gutxitan, eta hori da nik uste dut, txirrindulariak sentitzen dituen momentu berezienak. Ja, laranja kolorea falta zen gaur, ez? Falta mota duzu? Bai, hombre, normala da. Urte asko izan dira, esan dezuen bezala, denak identifikatzen ginen ekipo batekin, ez? Euskaldun guztiak, eta bai, falta motatzen da. Gaurko etapan lehendabizik Euskaldunak, Niebe eta Landa izan dira, aurretik Euskaltelean ibiliak, gaur beste maillot batekin ikusteak, ze sensazio sortzen du, Mikel? Bueno, berezia, egia da azkeneko urtetan Euskaltelean egon direla, eta berezi xamarra egiten da, ez beste maillot batekin ikustea, baina poza ematen du ere Euskaldunako aurrean ikustea horrendik ere. Egoi? Bai, arraro egiten da, baina badakizu bizta horrela dela, ez, eta behar bada alduen urtean beste kolore batzukin, edo, hori ez da garrantzitsuena. Bai egoi, baita zuk ere, Mikel, den-dena bi gurpilekin ikusiko zenuten orain arte, ez? Bai, lehen ere egoiek esan duen moduan, nik uste txirrindulari profesional edo kirolari profesional bat orokorrean bere munduan bizi da eta guztia biziketaren inguruan murgiltzen da. Eta egoiek esan duen moduan, biziketa utzitakoan konturatzen zera, ez da desente zabalagoa dela eta begiak irekitzeko ere ondo etortzen da. Habe, mundua badagoela bizikleta mundutik aparte ere, ez da? Hori izan. Eta, adibidez, egoi, zu zertan zabiltza orain edo ze bizikleta erabat betirak utzi duzu edo? Bai. Bueno, esan dizudan bezala, atal hori pasatu zen, bukatu da. Eta, egia esan, sentitzen dut, bukatu dela eta lasai nago, baina arduratzen dit, etorkizuna nola izango den, ez? Nahi dut, orain arte oso gustako izan dudan gauza bat egin dut, eta nahiko nuke, etorkizunean, behintzat zerbait betetzen didan zerbait egitea, ez? Bitarte horretan, orain etxean nago, Rakelek ere nire mazteak behartuen bost urte eta gero etxean egonda bi aur kasoitzen behartuen pixka ateratzea eta bere bizitza egitea lanean dago eta ni etxeko gizona naiz orain. Alega, zu zara etxeko gizona orain, eh? Hori da, eta bueno, ez da broma, eh? Ez da broma, bi aurrekin txirrindularian nintzenean baino gehiago mugitzen naiz. Sofa, zuz gutxiago ikutzen dut. Eta entrenamentu asko egin behar izan duzu, etxeko etapa horiei aurre egiteko edo ez? Bueno, hori egin behar duzunean egiten duzu, hori da, beharrak egiten dizu egun gutxitan egitea, ez? Baina, eguna beraiei prestatzen hartzen da, ikastolara amateko, bazkaria prestatu, beraiei jaso, gero futbolera, gero inglesera, mila gauza daude eta nire gelditzen. Behon daizula, benetan. Mikel Astarroza, zuek ere familia esperon zaudete, ez? Bai, gu orantxe, alaba bat izango datozen egunetan, eta bueno, espero egoi baino lasaixeago bizitzea, esan duena gatik. Eta zu zertan zabiltza orain? Langabezian, aurten pixkat urte berezia izango denez bizitza aldaketa horretan, bai esan, urte sabatiko moduan edo eman nion nire buruari baimen hori, eta ez dakit urrengo urtetik aurrera, euskalo. Bai, ez da arrasa, ez. Bizitza osoa, bizitzaan jota, ez, eman da, eta zu bizitza hor zudizio guztiak eta birrobetan, eta batean horrelako gauza bat gainetik etorrita bizitzari bulta matea, ez. Eta lanpostu bat bilatu, eta beste gauza batean aritu, ez. Zaila da, mentalitatea aldatu, eta esan, orain, beste langile bat naiz, eta lehengoa hor geratu da, eta orain honi aurre egiteko, ostras, psikologiko bere bat prestatu behar da, ez, pentsau. Bai. Zautzen ditugolako kirolari hoi asko, eta klaro, kirola utzita, gero beste gauze bat zetara sartzen zarenean. Bai, nik uste gogorrena dela agian. Eta jendea, klaro. Orain arte, egon gara, guztoko dugun hori egiten, eta gaina zortea genuen gure ogibidea hori soiz dela. Eta hemendik aurrera, segurazki, gustatze zaigun zerbait egitea egokituko zaigu, eta nik usteko horrena hori izango dela, ez? Hortutegiak eta guztia, ez?
mundua. Baina, zuek bazen egiten, eozein kasutan, Euskaltelen gertatu dena, gertatu da, eta atori guztia, baina kirolariok behintzat, horretako prestatuta zaudete, badakizue zuen karrera momenturen batean amaitu egingo dela, ez? Ala beharrez. Bai, baina ez gaude horretarako prestatuta egiten, ez? Ez da prestatzen horretarako? Nik uste zaila dela erabakia hartzea, ez? Noiz utzi. Txirrindulari edo kirolari profesionalizateari, azkenean egia da adinak ere agintzen duela eta fisikoki ere gorputzak muga bat baduela, baina nik uste ez dela erreza erabaki hori hartzen eta bai egoi eta bai nik zentzu hortan nik uste zortea komilien artean eduki dugula, iaia behartutako erabaki bat izan delako, eta egia da, ez dakite, horlakoetan agian errezago dela horlako erabakiak hartzea. Mikel, kasi-kasi ematen du, utzia izatea ona izan dela zuentzat. Egoi, esan nahi nuen, Mikel esaten ari den posturan, ez? Egoi? Bueno, nik uste biok jarraituko genuela, ez? Baina nik uste dut, Mikelek beti izan duela oso mentalitate positiua bizitzaren aurrean, nik ere azken aldi honetan matxa horretan ari janez, eta bueno, erabaki nuen, gertatu zela jakin nuenean, erabaki nuen, horrela zela eta aurre egin behar niola, animo honez, eta horretan nabil, ez? Baina, bueno, oraindik ere bizitzan hiru hilabete atzera egingo bagenu eta aukera hon bat edukiko bagenu jarretzeko, nik uste dut bia jarretuko denuela. Baina, bueno, orain esan dezuten bezala, orain arte burbuja batean bizitzan gara, ez? Beti gauza berdina egiten, gustatzen zitzaiguna, nahiko ondo ordainduta eta gainera jendeak nola baiteko admirazioa edo behintzat jendeak galdetzen zizun beti zer modu zeunden, ze korritzen zenuen, ze nola zioan zure bizitza, eta noin pasatzen zara bezatalo batera, behar bada gutxiago gustatzen zaizun gauz bat egitea, jendeak ez zizu galdetuko beste bat izango zara, eta bueno, baino horrela dira gauzak eta argi daukat, horri egin behar zailo lagurre. Eusen kasotan, zuek etapa gogorrak prestatzen ohituta zaudete, beraz, zuen bizitza berrasmatzeko zera horretan ere, asmatuko duzu, ez? Hori, moldatuko gara. Moldatuko zaudete. Egoi, Martinez, ez dakit, zure aurrak etxean izango dira, unezkero trastekeriaren bat egin dizute, telefonoan zauden bitartean, beraz, oso estimatua gurekin izatea, eta suerte, etorkizunean. Bai, bale, ezkerrik asko ditzeratik. Eta Mikel Estarroza, zuri bestein beste. Ondo izan familia, ondo etor da ella, etxeko berria, eta hortik aurrera, suerte bizitzen. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko.